Ingurumenarekiko heziketa eta kontzientziazioa lantzen ditu urtean zehar Oñatiko Natur Eskolak bereziki ikastetxeekin, baina urtean behin hori guztia herritarrekin partekatzen dute ingurumen jardunaldietan. Aimar Uri Bezalgo, Atzaldeon. Atzaldeon. Ingurumen jardunaldietan ja buru belarri sartuta, aurretik buruko mina bai, baina oin, bai. Aurretik gehiago, ze, atzenean data konkretu batzu dut, eta horra aiau bihar hortan, bai, nana prepara egiten da bai. Oin ja behin martxan hazitea, inbiharreko gauza batzu dauz, Isla isa datoz, harreri hain, eurak egin egon, hemen erakusteta dit jentia pasaren da, taldea pasaren dira, baina, bueno, ja, pitima da automatikoa moan. Aurreko gana da, buruari buelta asko emuteko kontua, eta, bueno, presiño gehiago peian bilinga. Egisa da, izan dela ona, txoriak txori erakusketara sartu, eta normala honek aurretik buruko mina mutia zer leku eta erakusketa bilduma ederra osatu dozue. Bai, lana izaten da alde batetik gaia aukeraketia, baina hori baino lan handixoa gai hori karaketia. Eta hemen panelak eta duzenak eta guk egiten ditugu, euran edukisa eta euran diseinua, eta gero imprimitia bialdu, eta gero dana jantzi be bai. Eta dana jantzi da ikusteko dauzen gauza ezberdinak, baina gero bai zerat ikaslea pasaren dian, eurak initeko dinamika ezberdinak, eta buruari bastante buelte muten xo. Ze gauza bada, hau dan hau antolatzia, baina, klaro, lehen komentu duguna, ez? Ikasle gaztienei bentzet zoze bisualagoa eta praktikoagoa erakutzi, Bai, hombre, aukera bada ordu beteko txapia sartzea. Baina, aukera horren barruan, gero ikasleak jarraituko dugu txapa horia beste kontu da, eta orduan saiaketan ga, azalpenak emuten ditugu, baina aldi berien zoze dinamiko eta partartzailea izaten, eta orduan beti daku baliabide oso palpablia dianak, gauza esperimentalak, ez dakit, bai, ikutu lehizkeenak, jokuak, dinamikak, oin adibidez txorixan kontuak eta zela dian soinuekin eta gauzatxua bai, eta gero eurak atzenean, tartiak egoten dira eurak esperimentateko bai, eta guk esatu duzte, hau da markua, hau da jokua, venga, oin, libre, eta guztu egiten dira. Dudabarik txorixak dira protagonistak, erakusketakoak, zen ikusi geike, zein zuen asmoa eta zer da lortu duzuena? Ikusi deke, lehenik eta behin, erakusketa honen kontzeptu nagusisia dela txorixak. Eta txorixak dira, hegaztixak baldin badia lumadun animalixak, horrein barruan txorixak dira lumadun animali txikitsuenak dauzenak, ez? Eta zentrago gara gure inguruko txorixetan. Hemen egongo dira, eta 8 eta 10 espezie inguru, bertako txorixak. Eta horrean dauz, euran panelak eta euran inguruko informazioa, euran replikak, euran figuratxoak, tamaino realian eta euran koloretan eta hola. Gero bakoitzan tresnatxoak erosi ditugu, bakoitzan soinua norberak reproduziteko. Eta gero horregi dauz elkatuta dioramatan. Dioramak diela habitat naturalen estenatoki artifizialak. Adibidez, hau diorama bat izan lek, ez? Eta, hola dauz elkatuta, eta gero badauz gauza orokorra bai hegaztixen inguruan. Ez bakarrik txoixa, baizik eta hegaztixen inguruan, ez? Eta euran ezaguarrixak, eta euran hegaldixak, eta nola egiten duen egaz, eta nola evoluzioa dauen, eta euran mokuak, eta euran apixak, eta hola gauzak. Erakusketi zabali dau, egunero, gura dauen antzako, baina gero bisitak idatuak ere egiten dituzue, bat geraketan zatzue, urrengo asterako, eta horretan azalpen gehiago emongo dituzue, klaro. Bisitak idatuak ondo dauz, izan be, zure gauz etorri ezkero, eta hemen informaitia gura gozu, nahikoa landakotzu panel honei danak iragurten, ez? Eta, inkluso, pereza gehiago galdu emun, baina bizita idatu baten guk egin duen atzenean da informazio interesantiena sintetizau, eta forma egoki bat emun, eta orduan nik uste dut asko efizientiagoa eta agradabliagoa dela bizita idatu baten bidez, hau dana jasotia. Gero, bat emate sakonketia gura badau, bedek gauz etortiako, ez? Baina, bizita gidatuak kimat hori dakoi. Xamurtasuna eta komodidadia eta ez dela iguala, norberak testu asko irakurri o bat ematek esplikauta diferentiala. Arinagoa da beti be. Bai. Erakusketia, hemen, kulturetxian, erakusketa gelan. Gero itzaldixak datoz. Itzaldixak ja hasiko dituzue bai. Horrako gaixak be, zerikusirik dako txorixakin, edo ez dako kasu honetan beste alor batzuek
jorratu gure izan dituzue. Kasu honetan ez dago inungo zer ikusirik. Beti zailaketan igual erakusketia tema bat, igual tema horren inguruko hitzaldixak eta hola. Baina urte ja bagukan beste idea batzuk eta egia esan saiatu bez gain. Ia erreferentzia batzu daukalako, eta, tiratu beste, baekigun existien zian beste erreferente batzuk, beste hitzaldi batzuk eta beste tematika batzutatik. Besteak beste kaparri buruz berremiako duzue. Bello adibidez. Hainbeste dauzela eta leku honetan dauzela. Hori da tema bat oso aktuala, ez? Gero eta geixau zabalketan dabil, bolo-bolo, euren presentzia. Eta gero bebai badau mamu bat, ez? Kaparran inguruan, eta eurak transmititzen dauen geixotasunan kontuak, eta orduan, ikusiko den interesantia izan lekela, jentiak interesa aldogelako duki, hain zuzen bebai. Eta gero ja asteburura begira, txorixekin zer ikusia dako irteratxo bat egingo dozue, hori be, herritar danontzako aukeran egongo dela. Eskursinua txorixak ikustea eta txorixak entzutea izango da. Natur eskolan juntako gara, eta hor ez dugu gidatuko, ze gu baino gehiago dakixe jentia bako, guk egin du asko abarkau, baina gero gauza bakautzian ez gara espezialistak, ez? Eta gero baduz pertsona batzu, bere tematan espezialista dianak, eta hor ondo gidatuta egongo gara, eta hori behin interesan izango da guztot. Ze txorixak ikusti ez da xamurra izango, igual xamurra, baina euren soinuagatik identifikatzia hori bai dela, niri oso zaila pentsatzen xat. Eske, hortako praktikia bidala pentsatzen dut. Ni neu be, ez dakit asko, zehose badakit eta dakiten hori be, da behinta berriz entzunaz eta igual jentiak esan da eta hola. Oin egisa da, otzailean gauzela eta ostruak, zela ez dauzen ostroik, oroar, udaldian edo udaberrisa baino samurra dela txoitxuak ikustia. Basotik fanezkeo, atzenien, geixo ikusten delako. Egisa bai udaberrisan aktibo dauzela, baina oin be, igual diona tokau ezkero, aktibo ongo dira eta halko dira ikusi. Eta baina urtengo ingurumen jardunaldixak ja, finikitau, bukatu, eta ja zirkulua izten danean, noiz hasten da berriz? Kasu honetan Natur Eskolako lankidea, noiz hasten zai berriz urrengo urtekuari begira, ze urteroko hitzordua da bai, 15 egun dia bai, baina lehen komentu duguna, ez da? Gaixa pentsau eta gero hori garatu. Bai. Iraian egon lehizkeia gai batzuk, egon lehizke, baina ez gara azten SB garaketan. Eta ja, benetan lana zerixo azten da ja benduan. Ja, bendu hasiera aldera, ja hor izlaixak eta lotzen orduan azten gara, aztenengo momentuan izateko, ze askotan dira izlaixak okupauta bizi dienak, ez dakit nungo irakasliak, ez dakit nungo zientzialarixak, eta denporiak inezpo zulotzen, jente hori ezin jo zulotu. Hori ja denporiak inazten gara, eta erakusketia zer esanik ez, zatik erakusketan daudana edukixak eta zatik gaztixen inguruan gure kabuz badakigu gauzak. Baina holako erakuske bat daiteko gure ezagutza baino zabalagoa dan zeo segura da, eta orduan gube informau biharra eukiten du, eta hori egiten gara liburutan eta interneten, eta orduan egiten duna informazio asko hartu, eta gero horreri formia mun sintetizau, gauza batzuk kendu, beste batzuk jarri, eta bai. Hitzaldixak zehaztuta dauz, egunak eta orduak hemen kulturatxean dira. Erakusketia, noiz arte egongo da ikusgai herritarrendako? Martxoak 2 arte, igandia da, martxoa 2. Justo inauteri asteukara hori tokaien da. Egunero ongoa 7:00 eta larun batak eta igandia barne. Hemendik eta martxoak 2 arte, eraita. Eta gura almozue, bisitak idatuen parte hartu, hori otsaiak 27 izango da. Beraz, hemen egongo dira adituak dianak, azalpenak emuten. Aimarruri bezalgo zorionak, ze benetan da deigarrixa erakusketia, eta eskerrik asko.